bere jakingo dute edesako langileek, fagor etxetresnen zuzendaritza batzordeak hartu duen behinbetiko erabakia. Hau da, edesa hartzeko dunen konkursoan sartuko den ala ez. Zuzendaritza batzordea, pasaurira joan baita, langileekin bildu eta erabakitakoaren berri emateko. Iztan ere, joan zen ostiralean, fagorreko zuzendaria Sergio Trebino, edesako langileekin bildu zenean, erabakia hartuta zegoela pentsatu zen baina orain fagor etxetresnak dio balio duen erabakiak atzo zuzendaritza batzordeak hartutakoa dela. Bitartean edesa basauriko langileak erabat nahasita daude. Gaur goizean ere azken asteetan bezala itxialderekin jarraitu dute. Oraindik ez dakite eta zein izango den euren etorkizuna. No tenemos, es que no tenemos idea, es que es así no tenemos idea. Llevamos una semana, pues eso, pues en un tío vivo emocional, que lo mismo estamos ahí arriba luego estamos ahí abajo. Psicológicamente, muy tocaos. Fagor etxetrasnen iturriek diote, aste honetan aurkeztuko dutela hartzeko dunen konkursoa, baina ez dute zehaztu noiz izango den eta likidatzeko konkursoa izango den ala ez. Bitartean, edesako langileek ostegunerako manifestazioa deitu dute basaurin lanpostuen alde.